Baina, erakutsi baino lehenago eskerrak, zindot. Bueno, hemen eskerrasko orain arte eman dira eta naiz eta eman, neuk eman behar ditut. Eskerrak guztioi. Lan honetan ni egon aurretik hasi zirenak, gure taldean ibili garenok, hor jende asko ikusten dut. Eta hau bai da, baita eredu bat lan kolaboratiboarena pentsatzen dut. Parteide asko izan dira, kolaborazio asko egon dira, eta liburuan agertzen dien izenak ere horren horrei baino gehiago ere badaude. Orduan eskertzia, Maite, Javi, Ester, tanak, Isabel, bueno, partaide asko. Zarauzko guztiok, bale, eskerrik asko guztioi, benetan, eskertzen dugu. Eta hau gaur ez da bukatzen. Hau da dokumentu bat, nun, ba, oinarria jartzen du, eta mendik aurrea jarraituko dugu. Ja, lore petzatzen dugu, ja, hau denbora ja jaten nahi da, eta gero ze zango dugun, ez da? Bueno, daukogu presentazio bat prestatuta, denbora gutxi dugu gauza asko esateko, eta labur-labur eta harin egingo dugu. Orduan gero, nola, izegituta daukotzue dokumentua, irakurri dezakezue. Dena dela esatia baita ere, Jose Luisek prest itxiko dauela baita ere, guri emango digu bere presentazioa. Osea, kena izan eskero alduzue eukitzia. Eta, bueno, ba, hor daukotzue, azteko eskuntzako web ataria, eta joaten bazaete hemen eskerraldian publikaziones, gaztelera zein euskeraz, Hor dokumentos y publicaciones, eskuela inklusiba klikatu, eta eskuela inklusiba klikatuz gero, lehenengo dokumentua izegituta dagoena, hori da. Ez noi ezartzen, denbora galduko dugu, baina hor dago. Eta hemen, goikaldean sartzen bazarete euskeraz, ba euskerazko berzinua atarako da. Vale? Osea, que da, eskuragarri dago, nahi dauen endako, libre. Bai? PDF bada, eta jaisteko, nahi duzuten guztien dako. Bai? Eta jaziko dugu, bueno, ai, eman dotzat. Aurkibidea, gida honetan agertzen den gaiak hemen labur-labur, sarreratxo bat, adozinuaren inguruko ideia batzuk, familia eta ikasleen inguruan, gero eskuntza erantzuna, hirugarren atala potoluena, luziena da, familia, ezin ahaztu, familiarekin elkarlana, dekalogo txiki bat, eta gero baliabide batzuk, bibliografia, eta baita ere erantzkin batzuk. Joango gara pixkanaka, azkar ikusten. Sarreraren barne, eta bueno, gure zuzendariak ere esan du, gure markoa eskola inklusiboa da. Eta hori, horrela da, bide bakarra da, hortik jun behar dugu, eskubideko kontua da. Eta hortik eraikitzen jun behar dugu. Eta ikasle hauen harrera ere, hortik jun behar du. Bide bat, badakitzue, asko egiteko dugu, baina bide zuzenena. Helburuak, gida honen helburua, tresna bat, irakasleendako, komunitaterako, eta gaia azteko, sensibilizazioa, sensiblek izatia honekiko, eta nolaiteko instrumento bat aurrera joateko eta erantzun hobia emuteko ikaslei. Eta bigarren atalean, agertzen dan, bigarren atalean, hitz egiten dugu pixkat adopzioko adopzioaren inguruko ideia batzuk, orokorrak, ikasleak eta familiak. Oso luzea ez da, eta batez ere familiarena, hau ez da, zuzendutak, hau ez da, manual bat, nun aztertzen dira familiaren gai guztiak, baina ideia batzuk hor ematen dira. Esatia, orain arte esan bezala, adopzio neurri on bada. Familia baten ezin dutenak bizi, ez dutenak familiarik bizitzeko, ba, familia eskaintzen zaio da, neurri onena. Horretik, adopzioa ez da berez txarra. Adopzioaren enfokia izan behar da, positibo eta ona. Estigmatizatu gabe. Honek ematen dauena da, aukera, entorno positibo eta seguro bat eizatia pertsona horrei aur, neska, mutikoak, gazte guztiei.
hoien, eta gero, esan biharra dago, ba, berak aipatu daben bezala, aniztasuna ugari. Ugari dago, bai familia artien, eta bai ikasle, edo aurreta gaztien artien. Aniztasuna ugari. Zertan edo ze aldagaiak bultzatzen dute aniztasun hori, ba, alde batetik hiru zutabe hor grafikoki jarri dira. Alde batetik aurraren garapen biologikoa, neurobiologikoa, eta garapen nortasunaren garapenean, ba, hor faktore asko sartzen dira. Genetikaren hasita, ingurune soziala arte. Haurdunaldia eta noski zaintza, zaintza eta atxikimendua, zenolako zaintza izan duen, seguritatea jaso duen edo ez. Bigarren zutabean, ai, izango litzake familia. Familiak eskaintzen dauen, zaintza baita ere, ematen dauen seguridadia, familiaren ezaugarriak, urrengo, eta azkenik eskola, eskolako sistema, geuk ematen dugun laguntza. Hiru alderdi edo hiru talde hoietako aldagai guztiak konformatzen daue, ba, pertsonaren nortasuna, pertsonaren ibilbidea. Orduan, aldagai asko daude, eta gu gare bat, horretik gaude hemen, gu gare bat, eta hobetu behar dugu erantzuna. Aipatzen dira zailtasunak. Ikasle guztiak ez dute zailtasun berdinik, eta adotatuen barne, ba, badaude hainbat ikasle, ba, berak esan dauen bezala, ba, porzentai batzuk, eukiko dituzte zailtasun konkretu batzuk. Baina nazioarteko adopzioa dela, edo egoera, zoritzarreko egoera aurretik izan dutenak, eta ba, koinziditzen da hainbat zailtasunen artean, ba, aipatzekotan, ba, batzuk temagun zailtasun, hizkuntzetan zailtasunak. Nazioarteko adopzioan ikaslea, aurra, ama hizkuntza dauko, eta ama hizkuntza hori eten iten da. Ez dator bere ona, bere hizkuntza, bere ama hizkuntza, ez du mantentzen. Eten iten da, eta berriz ikasi behar ditu, ba, behar bada hizkuntza bat, bi edo hiru. Horrek ere, ba, garrantzia dauko, aten ditu biharra. Eta beste zailtasunak ere izaten dira. Emozioen autonomia, emozioen autorregulazioa. Baina ezin dugu ahaztu, zailtasunaren aurrien ikasleak ere baita dute ahalmenak eta indarguneak. Eta horitatik tiratu behar dugu. Erresilentziarako duten gaitasuna. Gai dira askotan gainera barne indarra handia, parte hartzeko gogoa, implikazioa, ba, hortik, hoietatik, alderdi positibo hoietatik tiraka tokatzen zaigu eskolan. Eta aipatzekotan familien egoera, familien ezaugarriak, beharrak, zer eskatzen dute, ze familia mota, ba, esatia, labur-labur, guri gainera ez dagokigu familiaren funtzean analizi hori egitea, baina konpromisoko familia edo gizarte kolektibo handia da, zugarrizko aleginak egiten dute beste gurasoek bezala, beraien seme-alabendako erantzun ona bilakatzea, eta horretarako zer esango genuke? Ba, behar dute laguntza. Laguntza leku guztietatko laguntza. Balen aipatzen zauen bezala. Ba, kaleko lagunen aldetik, sistemen aldetik, eskola, gizarte zerbitzuetatik behar bada, ba, laguntza leku guztietatik. Da, eskolak eskaini behar du, da hortako formatu, ikasi, da laguntza, harrera eta onartu pertsona hauek. Hirugarren atalian luze bada, hasiera ematen da, eskola inklusiboaren printzipioak. Ez dago beste biderik, lehen esaten gauen bezala. Orduan, zer eskatzen du? Ba, onartzea desberdintasunak. Ikasle guztiek desberdinak dira.
Eta desberdintasun oso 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 anitzak. Eta hori onartzea, ulertzea ikasle hauek zelan dien. Eta horrek eskatzen du baita ere, helburu oso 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 iparra ukitzea oso garbi. Azkenean zein da gure iparra, ikasleen ongizatea. Eta familiak gurekin bide horre hori egitia. Orduan, ikaslearen ongizatia bada, denok partaide izan behar dugu, eta topatu behar dugu metodologiak, formak, kurrikulunak, eta abar hori bideratzeko. Eta hori izan beharko litzake gure iparra. Eskola inklusiboak guzti hori bialtzeko, edo guzti hau itxeko, zein behar dugu lehendabizikoa gure oztopoak topatu, identifikatu eta gainditzeko neurria jarri. Askotan oztopoak sistemakoak dira, beste batzutan eskolako oztopoak. Eta beste batzutan nire gelakoa edo nireak, jarrerazkoak, gai honekiko demagun oztopo bat zein izan leike. Ba gaizki aurre iritzi okerrak, mitoak, ez jakitzea, hori izan leike oztopo bat irakasle baten dako. Zeurtasun falta ez dakielako, ez daki zerregin, ez du ulertzen, eta askotan oztopo horreik ez baditugu detektatzen ondo, bagero neurriak eta bilakaera ez doa ondo. Dokumentuan dokotzu hainbat oztopo mota desberdinak zuek ikusteko. Gero hirugarren atal honetan hiru irakaslentzako orientabide orokorren barne, eskaintzen dugu lau aspekto oso importanteak lantzeko edo kontuan izateko ikasle hauekin. Lehena izango litzake emozioen segurtasuna eta regulazioa. Eskolan badago zeregina. Eta zeregina handia. Eta aipatzekotan bat baldin bada nik aipatuko nauke pertsonaren erreferentzia edo figura heldu baten erreferentzia segurua. Eta segurtasuna ematen dauena, baina hor jartzen dauen moruan aginte baretua. Agintzen dugu, bideratzen dugu ikaslea, baina pazientziarekin, prebenitzen, berarekin egonda, oso importantea. Eta aipatzekotan beste bat, ba, hori nola lortzen da? Ba, hori, banakako uneak estrukturatzea. Badaude teknikak eta daude formak, nun ikasle hori eunian demagun, lau bider ikutu behar dut. Bera ondo dagoenien, joango naz beraren gana, apa, ze ondo. Eta baita ere esaten da, eunien bi minuto berarekin. Goizian, errekreo aurretik, demagun, eta txaldian, erdialdean, momentu kritiko horrei dira. Eta ondo dagoenien, edo lasai dagoenien, urbildu eta pixka berarekin konektau, itzegin, lana ez dakizer badakizer. Ze urtasuna ematen dutza, lasaitasuna ematen dutza. Eta momento kritiko baten edo azarrealdian edo azteko baldin badau, gure laguntza hori, apoio hori, baretzen du. Horrelako teknikak, horrelako gauzak, estrategiak ikasteko dugu. Ematen dugu aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan zeurtasun hori eta emozio horri regulatzeko hainbat izpide, desberdinak. Eta gero bigarrena dauzio kondizioa, nola landu. Begibistan dago norberaren aspektua dala eta dagokio bereziki familiari lantzea. Oso gauzak intimoak egon daitezke eta familiari dagokio ikaslearekin, aurrarekin, erabearekin lantzia bere adozioaren kondizioa, bere historia vital lantzia. Baina eskolak zerregitia badauko. Zeregitxea badauko, apoiatzen, laguntzen, konfidentzialtasuna errespetatzen, entzuten, detektatzen zer gertatzen dan, eta alden neurrian bideak eginez. Pedagogikoak gara, ez gara psikologikoak, ez gara terapeutak, baina bai lan handia egin dezakegu horretan, apoio horretan, baretu, mantendu, apoiau. Baita ematen dira hori lantzeko orientabide desberdinak, garatze prozesu hori, historia de vida prozesu horretan, aurrezkuntzatik, DBH-era,
pertsona heldu arte, etapak desberdinak garatzen dira, gauza desberdinak egin behar dira. Hasieran behar bada emozioak identifikatu zer gertatzen dan, bukaera arte, hau, oin, azerraldia, ni gazten azela, zehati nahu azarre. Hoi momentu honetan pasatu jaten gauza bateagatik, edo nere historioko gauza bada, bueno, hor dago lan aiteko. Baina ezagupen minimo edo formazio minimo batekin eskolak inleike lana. Ahaztu barik, hirugarren aspektua lantzeko. Ikasgelarako diskriminazio egoerei heltzia. Ikasle hauetako asko, batez ere desberdintasun fenotipoak dituztenak, afrikarrak, txinatarrak, edo errusioarrak, eta abar, jasatzen dute diskriminazioa, bullying, eta abar. Bueno, horren aurrien, baukogu orrialde bat, eskolabak egune, prozedurak, programak, komunitate honetan badaz, hainbat publikazioak, eta nahi izan ezkero horretan lan handia. Gaur egun, pilpilian dago, telebistan ta dana, bullyingeko aurka zea badaukogu anuntzioak, eta hor ematen dira hori, saiesteko orientabide batzuk. Azteko tolerantzia zero. Diskriminazioaren aurre tolerantzia zero. Eta beste neurri asko. Eta laugarren zutabea, diskriminazio, edo bullyinga, edo akoso, edo guzti hori nahi duguna baztertu, nola lortzen da tratu onak lantzen, harremanak eta trebetasun sozialak bideratzen. Eta ez momentu bat, fitxa bat, ez dakit noiz, tutorizazio momentu bakar hoietan, baizik ere. Ez iberrik, kurrikuluna, kompetentziatan oinarritutako kurrikuluna zeharkako helburu horiek eta kompetentziak horri sartu behar dira. Eta hor dira, nor garen, nola garen, nola bideratzen dugun gure nahiak, gure konfliktuak, orduan kompetentzia soziala zeharka lantzia ikastetxeetan. Asko kompetentzia sozial asko daude, estresari aurre itxeko, sentimentuak adierazteko, badago. Eta baita ere, horren inguruan, planak, formak, eta beti ere gu ere horren hausnarketa inja aurre kaldetik. Horrek lau zutabe importantiak, oso importantiak, adozino kasuetan eta beste guztiengan. Beste gauza bat, gaur esango dugun guztia hemen gida honetan, ia guztia martza jarri ezkero, ez da adozinoko kontua, baina bereziki hauen dako, bereziki beraien dako bereziki beharra, danondako ona, danondako. Lore, pasako izut. Bale, oso ondo, txanda. Bai, egia esan, bai, egia esan, kolektiboan itxa izan arren, bai, ikusten dugu, kontzientzia zino maila oraindik ez daukagula ondo lortua behar bada, eta gai honi, reparatu, indarra emon, eta hemetik aurrera, behar bada, ibilbide sakonagoagoak edo, indartuagoak egin beharko dugu zela eskoletan. Egisa da eskolaskok, daukazu esperientzia ondisa, eta esperientzia positibo asko bebai. Baina, batzutan, oraindik, bentsat, jasotzen dugu bai zuengatik, familiengatik, aurrengatik, oraindik, egoera batzutan, ez dugula ondo, ondarrun dra esaten da, ondo bertan, ondo egitea gauzak, ez? Orduan, hori horrela bada, kontzientzia hartu behar dugu, eta kitxo, eta badakigu gauza asko dauzkagula esku artean, lan asko, baina aurra hauek gure laguntza behar dabe, eta hori horrela da. Kolektiboan hitza izan arren, zailtasun batzuk
leku askotan agertzen dira, bai familieke kontauta eta bai ikerketetan eta bai leku askotan, eta asko dagoz batez be munduko leku desberdinetatik etortzen direlako, ba hizkuntzarekin lotuak, ezta? Emoten du ba arrazoizko gauza badala eta logikoa dala. Orduan askotan etortzen dira umeak munduko leku desberdinetatik eta hauek ere, bestentzat daude indartzen neurriak, hizkuntzako indartzen neurriak, behar bada hauei ere zuzendu beharko jakie, behar den neurrian. Deskribatzen diren zailtasunak askotan doaz, ez hizkuntza ez dabela ikasten, etortzen dira eta askok ikasiko dabe euskeraz, berehala, gazteleraz, inglesa ikasiko dabe, baina batzutan hizkuntzaren garapena ez da behar den egokia, eta hor laguntza behar dabe. Hizkuntzan, badakigu, astrazino maila lortzeko, ba, ezagupen handia behar dela, eta gainera astrazino maila egokia ez bada lortzen, ba, ikasketa zailtasunak agertzen dira, ez da beulertzen ondo. Gainera, egitura gramatikalak eta, bueno, hor, deskribatuta daude zailtasun ezberdinak, eta nik uste dut hori plazaratu egin behar dela, eta txikitatik ezagutu behar dugula, detektatzen ikasi behar dugula, hizkuntzaren garapenean adi-adi egon behar dugula, eta zailtasunak agertzen direnean ba, berehala atenditu. Hori da arlo nagusi bat agertzen dana zailtasunak aipatzen direnean, eta oso garrantzitsua da bizitzarako, eta batez be eskola bizitzarako, hizkuntza ez bada ondo garatzen, ba, eskola porrota ba, hortze dago, ezta? Eta egon alda arriskua handia, eta ume hauek lehen berak esan da belez, ba, batzuk sufrimento handia ekartzen badabe, ba, eskolak ezin dugu beste sufrimento bat ipintzea gainean, ezta? Ose, hori gutxienez gu dauzkagun tresnekin eta gu dauzkagun sistemekin, ba, gutxienez guk ez dutzagu emongo beste sufrimento bat, guk egin behar dugu karga hori gutxitu eta karga horretan ba, lagundu. Pentsatzen dugu gaur egun gainera, bueno, hizkuntzarekin lotutakoak ez daude bakarrik zailtasunak, edo ez dira gertzen bakarrik zailtasunak, bebai logika batez, orain arte entzun dagoan dugunarekin lotuta, ba, argi dago, ba, batxutan, arreta ez da bela eukiko, ba, igual sostenidua, edo fokalizatua, edo igual arreta epiniko da bela gauza batxutan, eta ez beste gauza batxutan, bueno, hori, lehen entzun badugu ondo eta adi egon bagara eta jonek esan dabe moduan apunteak hartu badoguz, ba, logikoa da arreta horretan be erreparatu egin beharko dugula, ezta? Eta hor laguntza, berak esan dabe moduan, hor egotia, laguntzea, estrategia garatzea eta teknika batzuk erabiltzea arreta hori joateko ba, era naturalean eta laguntza espezifikoekin ba, garatzen. Aur askok lortzen dabe, etortzen dira txikitan, arreta falta batzutan izugarria egoten da, eta ikusten duzu ez dakizen bat urtera, eta esaten duzu, uix, hau beste ume bata, hau beste pertsona bata, zenbat ikasi da, zenbat zelako gaitasunak garatu da bezen, ez da? Eta hori, errealitate hori kontutan izan behar dugu, ze batzutan izutu egiten gara, ez da? Esaten dugu, ez dago zereginik, borduan zertarako lan egingo dugu. Irakasleok animoak behar dugu, irakasleok ezin dugu ikusi, tremendismo edo horlako gauza, horlako enfokeak, ze tremendismo nahiko bizitzen dugu egunero, eta panorama oso tremendista baten aurrian, ba, batxutan geube blokeatu egiten gara, txarto pasatzen dugu, eta esaten dugu azertarako ingo dut egin beste alegin, iaz badago zer eginik, ez da? Guk pentsatzen dugu gauza asko bagoazela ikasten eskoletan, urrenka, eta ia pasatuko dut nik diapositiba baten enroiatu alnaz, urrengoko erronka gubetzatzen dugu ikaskuntzaren diseinu unibertsala izango dela, nahi badozue horretaz badagoz berritzegunen agusian materialak ezin zilikatuta, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela ikaskuntzaren diseinu unibertsalak zer planteatzen daben jakitea, guztientzako, baina aurra hoentzako bebai, ze klaro, arreta, autoregulazioa eta autonomia falta agertzen bada, eta gainera hizkuntzarekin arazoa gertatzen badira, zelan ume hauek ikasiko dabe momentu berdinean, gauza berdinak, metodologia berdinarekin, formato berdinekin laguntza barik. Bueno, hori apurtzen bagoaz apurka-apurka, baina ni pentsatzen dut duaren ikuspuntuak
emango dozkuela hainbat eta hainbat pista eta teknologia berriekin lagunduta, ba, lortuko dugula hori momentuko denentzako proposamen berdina saiestea. Neurri orokorrak hortik doaz, eta asko ikasi dugu, pentsatzen dugu metodologia batzuk eta proposamen batzuk askoz eraginkorragoak direla beste batzu baino, ikertuta dagoz, evidentziak dagoz, eta pentsatzen dugu evidentzia horietatik abiatu behar garela, eta ez garela ibili behar probatzen eta gauzak ja probatuta dauzenak ez dabenak funtzionatzen horrek ipintzen, eta horretaz be behar bada ba, joango gara sakontzen eta proposamenak bideratzen. Ikasle hauek argi dago laguntza behar dute. Horrela da. Eta horrela bizi behar dugu eta horrela bizibilizatu behar dugu. Baina kontuz ze laguntza batzuk estigmarekin lotuta gehiago joango dira beste batzu baino. Laguntza batzuk inklusiboagoak dira eta horretan aritu behar gara. Ja sufrimientua badakie, sufrimientuagaz etortzen badira gure gana, sufrimiento gehiago ezin dugu guk ipini hor. Eta laguntza batzuk, behar bada, estigmatizatzaileak izan aldira, eta beste batzuk, inklusiboak, eta resilientzia hori lortzen dabenak. Alan da guztiz, metodologia orokorrak eta inklusiboak eta laguntza inklusiboak geletan bideratu arren, ba batzutan hezkuntza premia bereziak edo espezifikoak sortuko dira bilakaeran eta hoiei be aurre egiteko preste egon behar dugu eta momentu honetan araudiak dinoenez badagoz neurri batzuk behar bada ez dira garrantzitsuenak baina momentu konkretu batzuetan garrantzitsuak izan aldira eta esate baterako aurre hezkuntzan batzutan proposatzen da urte bat beranduagoa edo urte bat gehiago mantentzea bertan, edo lehen hezkuntzan, urte bat beranduago hastea lehen hezkuntza. Bebai, badakigu ikasle hauek batzuk gainera gaitasun desberdinak eukiko dabe, eta egokitzapen desberdina beharko dituzte, batzuk izango dira deitzen direnak de akceso edo irisgarritasunari lotutakoak, baina beste batzuk behar bada ez da proposena kasu hauetan, baina izan alda arloari lotutako egokitzapenak edo kasu konkretu batzuetan egokitzapen globalak. Orokorrean neurriak ikusi behar dira bakoitzari dagozkizonak, osea, ez da orokorrean planteatzen diren neurriak, baizik eta kasuz-kasu, kasua ondo aztertu, umea ondo ezagutu, eta ezagupen horren ondorioz hartu beharreko neurriak. Bueno, neurri guzti horrik bideratzeko edo antzemateko zailtasunak badago, protokolo bat, premiak detektatzen direnetik, esku hartu arte, zertarako labur-labur ikasleen ezaugarriak eta beharrak detektatzeko eta ahalik eta lehenago aktuatzeko. Bale? Orduan, aurrezkuntzan demagun badaukogu erkidego honetan, aurrezkuntzako protokolua, nun lau fasetan banatzen da, aur guztiek lehenengo fasean egiten da garapenaren ohiko zaintza, hortarako badaude behaketarako plantillak eta materialak, oin dela bi urte martzan jarri zan, beraz, etorten danian horrelako edozein ikasle aurrezkuntzara azteko garapen ohiko zaintza dagokio, edozein moruan. Bigarren fase izango litzake detekzio espezifikoa. Zerbait, somatzen bada tutoreak edo familiak edo, detekzio espezifikoa izango litzake eskolan, konsultuarekin batera, beste tresnak espezifikoagoak, ikusitza nun daz antzemandutako zailtasunak. Eta hirugarrenik, guzti hori horretan ikusten bada, biharrak edo alerta adierazleak agertu direla edo, pasatuko liateke balorazio psikopedagogikora. Kanpoko eragileak daude horretarako, familiak sinatu behar du, eta horrek guztia zertarako esku hartze, egokia, eta plan
egoki bat pertsonalizatua ikasleari egiteko. Lehen eta bigarren hezkuntzan ez baldin badago hola horrelako plan zehatza jarrita, baina prozedura berdina izango litzake antzekoa. Baina ikusten duguna oso beharrezkoa da eta egokitzat jotzen dugu ikasle hauek etorten dienean, kursu erdian edo hasieran etorten dienean, nolabaiteko ebaluazioa egitea behar beharrezkoa da. Zenolako ikasleen aurrian gaude, ze zaugarria ditu, ze gertatzen jako, alderdi guztitako balorazio bat egin beharko lauke, berarekin hasteko, benetako plan berarendako egokia dena. Eta balorazio psikopedagogikoa, ez naiz luzatuko, denbora gutxi gelditzen da, baina izan beharko litzake elkarlan bat, balorazio multidimensionala, nun alderdi profesional batzuen alderditik froga kuantitatiboak edo psikometrikoak pasa ezkero eskolak bere garrantzia dauko eta familia baita. Azkenean, gehien ezagutzen dauen ikaslea familiak dira. Zuan, elkarren arteko balorazio horretan sartzen bagara, elkarren arteko lana eskatzen da. Bakoitza bere ikuspuntutik emuteko ezagutza, ikaslearen ezagutza, eta bueno, hortako behar da familiaren, zinbestekoa familiaren firma, sinadura, onarpena, eta familiak konplizeak izatea, neuk esaten dut. Familiak gure konplizeak izan behar dira. Gero, urrengo puntuan, dagokio, orokorrian zen olako ikasketa errazteko gomendio batzuk, klabe batzuk, hainbat gauza, duaren ikuspuntutik berak esaten zuen bezala, zeik ikasteko estiloa dauken ikaslia, zen olako arreta mantentzeko egin behar duten, erlasatzeko baldin badaukot gelan tokitxo bat, mailaren arabera gela ondo antolatuta, nunko katzen dut ikaslea, nola laguntzen diot, nola urbiltzen nazen, eta umore eta gozatuz bebai pixkat, eskotan eskolako zozerioa gare, umorie pixkat, danoi etortzen zaigu ondo, eta asko erlajatzen dau, benetan. Bueno, eta hau, jarduerak, batzutan jakimarik zenolako jarduerak egiten dugu, eta hankasartzen dugu ez dakikulako, eta familia mota desberdinak daudela, landu biharra dago, adozinoko ikasleak egon edo ez egon gaur egun familia anitzak daude. Eta horretarako orientabide batzuk badaude. Orduan, familia mota guzti hoien barne, onartzea, lantzea, ipuinen bidez, eta paren arabera, forma desberdinetan. Eta onartu. Eta eskolan, normaltasunez onartu. Eta gero jarduera batzuk aldatu behar ditugu. Demagun, egin beharrien zuhaitz genealogikoa, ikasle hauek horretan, ez daukate. Zaitasuna dute. Eta askotan oso gaizki pasatzen dute hori egiten. Zatik ez dugu egiten nire familia. Batzuk ingo daue bere zuhaiz genealogikoa, bere itxonaren, baina hauek ere egingo dute bere familia, bere familiaren papela. Aldiz, jaio nintzeneko argazkiak, eskolan eskatzen dute. Bueno, baskatuko dugu zure argazkiak, zu daukotzuna. Batzuk ekarriko daue jaio zienetik, beste batzuk ekarriko daue daukatenak. Gaur egun, argazki pila bat daukogu. Bueno, horrelako aldaketa, baita ere jardueretan importantia. Beste orientabide batzuk, eta hitz egitea. Ez jakintasuna batzutan egiten da gure hizkuntza, mostratzia gure ez jakintasuna, demagun, hau ikasle hau adoptatua da, daukat adoptatu bat, mesedez borrau ja hemendik aurrera. Hemendik atetzen zareten egin, horti jaez. Hau da Mikel, hau da Pello, hau da Maribel, hau da Itziar. Eta adoptatu egin zuten momentu baten. Eta punto, adoptatu egin zuten, oin ikaslia da. Ez da adoptatu bat, ikaslia da. Eta momentu baten adoptatua izan zen. Bale? Eta horrekin betera, hainbat... Iru minuto falta dira. Bale. Bueno, guk iru minutu falta. Hor daukotzu, Ez jarraitu.
Ez. Azkar pasako, edo bai, zer. Bai, azkar pasako dugu. Bueno, alanda guztiz guk nahi duguna transmititu da, ba, gaiak bere interesa sortu behar duela, bere lekua eskoletan, eta kezka baino gehiago okupazioa, ezta? Erderaz esaten da, bere preocupazion, okupazion, ezta? Igual ez dugu lusatuko, ze gainera harrera planakuak, hemen agertzen dira zelan egin harrera plana bat, eta baina eurek azalduko dabe primeran, eta bueno, ba, amaitzeko, pasatzen dugu aportzu bat, diapositiba. Hezkuntza erantzuna eskola testu inguruan oso importantea, ikusten duzu etxia, eskola hori da, eta hori tokatzen zaigu junera ikitzen. Oso importantiak planak, tutoretza plana. Liburu honetan tutoretza egiteko irizpidea dare, orientazioak, eta tutoretza eta heldu baten erreferentzia ezinbestekoa. Eta gero, harrera plana. Beraiek azalduko dauen. Eta plan personalizatuak. Ikaslearekin plan personalizatua egin behar da. Ze egingo dut, nork egingo du, nola egingo dugu, eta nola gauzatuko dugu, eta noiz biltzen gara, baloratzeko. Gero, hori. Familiaren elkarlana, ba, hor dago. Ba, etxaron, atzera, mesedez. Hau? Ez bestea. Hori da, ez da? Nimentzaten dut, gero eta praktika on geixaua dauzkagula honetan, ez? Baina, orain dela gutxi arte, eskolak izan ziren olako fortaleza batzuk, ez? Itxiak, osea, familiak ziren kanpoko eragile batzuk, eta gu ginen gure barruko eragileak. Gaur egun badakigu familiarekin lankidetzan aritu behar garela, eta horrek asko emaitza hobeagoak emango da bezala. Kasu honetan eta kasu guztietan. Eta horri pintzen da, ba, zintzotasunez jokatu, hizkuntza egoki bategaz, konfidantza sortuz, eta harremana, ba, benetako harreman interesgarria. Familiak ez dira gure etzaiak, familiak eta guk alkarrekin umeak ezi behar duguz, kasu honetan askoz gehiago. Eta ez kulpabilizatu familiak, askotan, bueno, zuek behar badaztu zu egingo, ona etorri zaeten guztiok, ez dut esaten hori, Baina askotan, jo, eske gurasoak, jo. Bueno, gurasoak daukatena, eta gu, daukoguna, oseak, Bale? Mesedez, eta kasu hauetan, gurasoi leporatzia sufrimendu handiek hartzen da. Dekalogotxo bat, oso praktikoa, eta gero ba lehen esan duguna, ja itxi ingo dut. Ez duzte ematen denborarik azaltzeko pagina honen ikusten duzuen marrazkia, eta hor dagoen marrazkiak, dauden marrazki guzti hauek. Marrazki guzti hauek badaukate bere esanaia, eta da bauko proiektua. Baina ez dut oin azalduko, bestela, ordu laurden bat egonko nintzak.